Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurkoan gure hitzaldira. Gaurkoan nire karpetari inguruan hitz egingo dugu. Nire karpeta, ezagutzen ez duenarentzat, Eusko Jaurlaritzak online daukan zerbitzu bat da. Zertarako, kasu honetan Eusko Jaurlaritzarekin eta administrazioarekin egiten duten tramite horiek nolabait pixkat kudeatu ahal izateko. Vale? Beraz, betiko moduan, kezkarik izan ezkero, komentarioen atalean idatzi eta hitzaldia horrela nala, noizean behin begiratzen joango naiz eta erantzuten saiatuko naiz. Bestela, hitzaldiaren bukaeran, kezka horiek argitzen saiatuko naiz. Vale? Beraz, kezkarik izan ezkero, komentarioen atalean idatzi mesedez. Pixkat, hemen dagoen erakutuko izuet. Herritarren karpetak, nire karpetak Eusko Jaurlaritzarekin zerikusia duten era guztietako kudeaketak online egiteko aukera ematen digu. Guztia, etxetik edo zen gaiutatik, modu horraz eta seguran identifikazio elektronikorako bitartekoren bat izan da. Ataria, herritar eta erakunde guztiei zuzendua dago. Hau da, lehen esan dizuan bezala, Eusko Jaurlaritzarekin tramiteak nolabait online kudeatzeko erabilizakegu atal hau, baina lehen aipatuz ez zuena da, hau erabilizateko identifikazio elektroniko bat behar dugula. Hau da, ez da nahikoa izango gure deneiak ero gu izena-bizenak sartzea, ez da nahikoa izango identifikatzeko. Identifikatzeko, kasu honetan derrigorrezko izango da identifikazio elektroniko bat erabiltzea. Aurrera ikusiko dugu. Zer egin dezakegu gure nire karpeta izeneko karpeta horretan? Hasteko espedienteak ikusi, izapideten daudenak, bukatutakoak ere. Azkenean, espediente hauek zer dira? Eusko Jaurlaritzarekin diru laguntza bat eskatu ezkero, horrelako gauzak egiten direnean, espediente bat irekitzen da, azkenean hori gure karpetara binkulatzen da, gure pertsonara binkulatzen da, eta nire karpeta izeneko karpeta horretan gure behin identifikatuta, gure tramite horiek ikusteko aukera izango genuke, Hau da, espediente hori zein bukatuta dagoen edo ez, edo ze pausotan dagoen, espediente horren inguruan zerikusiako guztia bertan ikus dezake. Gero, jakinarazpenak eta komunikazioak jaso. Jasotzeko den jasotako edo baztertutako jakinarazpenetara sar daitezke. Hau ere azkenen diaz, lehen aipatu ditugun espedienten inguruan, batzutan komunikazioak edo jakinarazpenak bidaltzen digute, kasu horietan ere e-mail bat ere jaso dezakegu eta horren bitartez informatu eta gero gure nire karpeta izeneko karpeta horretan sartuta, zein den jakinarazpena ikus dezakegu, edo komunikazioa. Tramite hau egiteko garaian, hau eta hau sartzea ahaztu ditezu edo hau ez dago ondo, egindako tramite edo espediente hori ez dugulako ondo bete edo kasuak asko izan daitezke, baina komunikazio horiek ere hor ikus dezakegu zer esaten diguten. Egindako eta egingabeko ordainketak kontsultatzea. Ordaintzeko dauden ordainketei dagokionez, ordainketa pasabidera sar daitezke zuzenean ordainketa egiteko. Hemen kasuaren arabera, kasu batzutan ordainketa bat egiteara eskatzen digute, gure karpeta horretatik abiatuta, ordainketako pasarela horretara bialtzen gaitu, bertan ordainketa egin ahal izateko. Baina ordainketa eginda pasabide horren bitartez, azkenen Eusko Jaurlaritzak ere badaki guk hori ordaindu dugula eta nolabait tramitea edo espedientea aurrera egingo nuke.
Zer gehiago egin daiteke? Ziurtagirien kontsulta egin. Vale? Hori, opertan dazkagun ziurtagiri horien, kontsulta egin dezakegu. Bueno, azkenean pixkat aurrera egingo dugu, ikusteko aipatutako gauza hauek nola eta non agertzen diren. Bueno, gure karpeta honetan sartzeko nola egingo dugu? Bueno, kasu honetan hemen daukazu erabilizakegun lehenengo helbidea, vale? irurubikoitza.euskadi.eus/nire karpeta. Bestela Googleen bilatu, Eusko Jaurlaritza edo nire karpeta, aukera modu askotan bilatu dezakegu hau, vale? Ez dago modu bakar bat, beraz, kasu honetan hemen jarri dizuegu esteka sartu alitzateko. Hemen sartuta, hemen eskubialdean ikusi dezakezuen pantaila ikusiko genuke nabigatzailea eta eskubialdean daukagun botoian klikatuko genuke, vale? Sartu nire karpetan jartzen duen botoi urdin horretan. Hori egin eta gero, aurrera egin baino lehenago, zer gertatzen da? Sistemak identifikatu egin behar gaitu. Hau da, guk dokumentazioa sartu nahi baldin badugu, sistemak ez digu Euskal Herriko jende guztien dokumentazioa erakutsiko bakarrik gurea, baina horretarako sistemak nolabait jakiteko zen garen identifikazio elektroniko honen bitartez egiten du. Kasu honetan, baku eta herritarren ziurtagiri txartela erabili daiteke. Bakua, hemen ikusten ez bezala, erabiltzailea, pasahitza eta koordenadak edo SMS kode baten bitartez egingo da. Garai batean bako egin zutenak, oraindik koordenadak izango dute, baina azken aldean egin dituztenak SMS kode izango dute koordenadaren ordez. Koordenadak dauzkan pertsonak nahi izan ezkero eraldatu dezake SMS-ko sistemara pasatuta. Edo bestela, bakua bukatu arte itxaron dezake eta bakua berritzen duenean, zuzenean ja SMS-ko sistema izango du. Hor, nahi dezuen moduan egin dezakezue. Identifikazioarekin jarraituz, alde batetik bakua, erabiltzailea pasahitza eta koordenadak edo SMS sistema erabilita, berdin dio zein den, edo beste aukera bat izango litzateke herritar txartela erabiltzea. Kasu honetan, gogoratu beharra dago, DNI elektronikoarekin gertatzen den moduan, txartel hauek irakurtzeko lektore bat behar da, txartel irakurle bat esan ez dago. Txipean dagoen informazioa irakurri ahal izateko. Bestela, ezin dugu nolabait txartel hortan dagoen informazio elektroniko hori irakurri. Beraz, izango ez bagenu bezala izango litzateke. Beraz, bakua, kasu honetan ez da txartel fisiko bat, kasu honetan datuak dira besterik gabe, beraz, gure DNI-a, gure pasahitza sartu eta ondoren SMS bat jasoko genuke, kode batekin, edo gure koordenada tablan begiratu, zein eskatzen dugun sartzea, eta hori sartu. Herritar txartela izan ezkero, txartela irakurlean sartu, eta gure pasahitza eskatuko dugu. Behin identifikatuta, ja barrura sartuko gainateke. Kasu honetan, hemen, aipatu egun bezala, hemen sartu nire karpetara klikatzen dugunean, ez da, agertzen hau dira erabili daitezken sistemak. Hau da, agertzen dena, kasu honetan hiru aukera daude, bakuaren barruan bi aukerak onartzen dira, gero ziurtagiri profesionala odeian, adibidez Osakidetzako langilek beraien txartela baldin baukate, txartel hori ere erabilizak ere. Eta, hau ez da txartela barkatu, odeian daukatzen identifikazio sistema da. Eta, gero hemen ziurtagiri digitalak, kasu honetan, txarteleko sistemak izango lirateke, adibidez herritar txartela, lehen aipatu duguna, DNI elektronikoa ere, Osakidetzako txartela ustete ere onartzen dela. Azkenen izenpeko
izenpek ematen duelako. Vale? Beraz, aukera ezberdina daukazue identifikatu ahal izateko. Hemen ikusi dezakegu bakuan nola izaten da, vale? Bakuk eratu ezkero, lehenengo pantaila baten, DNI-a onan zenbakia eta pasaitza, eta bigarrengo pantailan SMS bat bidaliko digu, eta bidaltzen diguten SMS hortatik, azkeneko 4 zenbakiak hartu edo digituak, eta bertan sartu behar du, vale? Jarraitu eta horrekin identifikatuta. Eta kargatuko lukenera izango nintzateke ja, gure karpeta, nire karpeta izeneko gure karpeta horren menua esan ezagun, bale? Kasu honetan, zer daukagu karpeta honetan? 6 zazpi aukera, bale? Hemen zenbakiekin 6 aukera, gehi, gero azkenekoa irten, bale? Beraz, goikaldean, hemen irudi honetan, beltzez, grisilionez ikus dezakegun karratu txiki horretan, izena-bizenak nan jartzen duena, bale? Bertan, gure datok agertuko lirateke, bale? Izena-bizenak eta nan zenbakiak, bale? Edo nan kodea, hemen agertzen den moduan. Eta azpikaldean, menua, bale? Espedieteak, jakinarazpenak, ziurtagiriak, ordainketak, zirriborroan dauden eskaerak, nire profila eta irten. Vale? Segun eta zer nahi dugun, bertan klikatuko dugu. Irudian ere ikus dezakegu, adibidez 2 zenbakian eta 3 zenbakian, aukeren eskubialdean, urdinez inguratuta eta letra txuriekin, adibidez jakinarazpenetan, 2 onartu gabe eta ziurtagiritan bat, ez da ondo irakurtzen, bat ikusi gabe, bale? Beraz, ireki gabe badakizu zeo zer berria daukazu pendiente ikusteko edo ez. Bale? Pista moduan ondo denak, korreoan gertatzen moduan. Beno, espedienten atalean, hemen egindako espediente guztiak agertuko dira, bale? Oraindik martxan daudena, bukatutakoak eta denak irudian ikus dezakezuen bezala, bale? Kasu honetan atal honek ez dauka hola misterio handirik. Bale, komentarioak begiratzen nabil, ikusten duenez ez dauzkazute dudarik, edo kezkarik, bale? Horatzen dizuet, kezkarik edo izan ezkero idatzi komentarioen ataletan eta erantzuten saiatuko naiz. Beno, jakinarazpenak. Kasu honetan, lehen aipatu dugun bezala, kasu honetan, adibide honetan, bi dauzkago ikusi gabe, beraz jakinarazpenak klikatuta gero, hor ikus dezakezue, kasu honetan EAEko administrazio publikoa eta bestea Arabako Foru Aldundia, kasu honetan Foru Aldundiko aukeran dana ondo daukagu, baina bestean oraindik 2 begiratu dauzkagu, bale? Bueno, ez onartu gabe kasu, eta onartu gabe. Eta negritaz edo beltzez daukagun EAEko administrazio publikoaren azpian horri ikus dezakegu ere 7 jakinarazpen dauzkagula, bale? Bestean, Arabako bat, bale? Beraz, hemen nolabait atalak irikitzen joten gara eta datuak ikusten hasiko gara. Kasu honetan ere eskubialdean, administrazioak, mezu elektroniko bat edo SMS bat bidaltzen dugu, jakinarazpen berri bat dugula esateko da. Administrazio publikoak, kasu Eusko Jaurlaritza, badauka gure telefonoa eta badauka gure e-maila. Beraz, egiten duena da, e-mail bidez edo SMS bidez jakinarazten gaitu jakinarazpen berri bat daukagula, hemen irudi fondo beltzez daukagun irudi honetan, hori da iristen zaigun, e-mailera iristen zaigun abisua, esan ezagun, eta horrekin behin jakinda jakinarazpen berri bat daukagula, nire karpeta izeneko karpetan sartzen gara jakinarazpena ikusteko, hori da hemen ikusi dezakeguna. Eta hori jakinarazpenak, segun zerren ingurukoa edo zeinenak diren, gehu zerren inguruko izango litzateke.
azkenean hauek egiten ditugun tramiteak edo eskakizunak edo diru laguntzen inguruak izaten dira beti ez dira izaten hola kasualitatez sortzen diren gaiak. Hirugarrengo atalean ziurtagiriak, bale? Atal honetan, adibidez, COVID-arekin lotutako ziurtagiriak ikus dezakegu, bale? Bueno, irudian argi eta garbi ikusten da, bale? COVID-aren ziurtagiria nola agertzen den, eta hor daukagu, bale? Txartela eta proba diagnostiko ziurtagiriak, osoetan bi ziurtagiri, bale? Bat txertaketarena eta bestea egin diguten proba diagnostikoarena. Hori hemen agertzen da. Kasu honetan, hau lortzeko beste modu bat badago? Bai, Osakidetzako aldetik adibidez. Azkenean, gauz batzuk ikusteko aukera ezberdinago, ez da bakarrik aukera, baina bueno. Hemen esan ezagun dana nolabait pixkat bertan daukagu. Ordainketak. Hemen zer daukagu? Hemen egindako eta egingabeko ordainketak kontsultatu dezakegu. Ordaintzeko dauden ordainketei dagokionez, ordainketa pasabidea sar gaitezke zuzenean ordainketa egiteko. Azkenen honek zer esan nahi du? Hemen tramiteren batean edo isun bat edo horrelako zer izan ezkero eta ordaindu behar izan ezkero, online erosketak egiten dugun moduan, erosketa nolabait konfirmatzen dugunean, ordainketa egin behar dugu eta ordaintzerako garaian pasabide bat nolabait jartzen digute gure txartelarekin ordaindu ahal izateko. Beraz hemen nolabait zeo zer ordaindu behar baldin badugu, ordainketa pasabide bat daukagu ordaindu ahal izateko. Kasu horretan, sistema elektronikoekin gertatzen moduan, denetan gertatzen moduan, den esan dizuan bezala, txarteleko datuak sartu beharko ditugu, izena bizena, txartelan ez bukatzen den, tipiko izaten den ordainketak egiteko garaian. Azkenen hemen ez da zeo zer berri asmatu, betiko gauza bat da. Hurrengo atalean, zirriborroan dauden eskaerak, gorde ditugun eta amaitzeko den eskabideak. Gehienez ere, 6 hilabetez gordetzen dira. Hau da, hemen, diru laguntza bat edo horrelako zer egiten dugunean, tramitea edo eskakizun hori egiten hasten gara, baina ez dugu nolabait prozesua bukatzen edo eskabide hori bukatzen. Beraz, edo esan ezagun tramite hori betetzen duzula, baina ez diozu administrazioari bidaltzen. Beraz, administrazioak ez dakizu tramite hori edo eskakizun hori egiten duzula. Hori entregatu arte. Beraz, entregatu arte edo bialdu arte esan ezagun, zirriborroen karpeta edo atal honetan gerratzen da. Eta, hemen jarri dugun moduan, 6 hilabetez gordetzen dira. 6 hilabetetan ez badia bidaltzen, sistemak berak borratu egingo luke. Eta zer gertatzen behar izan ezkero, eskakizun berri bat egin, eta listo. Ez da zer gertatzen. Barkatu, hemen norbaitek galdera bat, kezka bat, zerga kontuak hemendik kudeatu daitezke. Zergak esate duzunen da, orain deklarazio egiteko garaian hemendik kudeatu daiteken esaten duzu, JI. Ez dakit ondo ulertu da zure kezka, hori baldin bada zure kezka, zergen edo deklarazioa egiteka tokatzen denez, kasu horretan, diputazioen webgunetik egitea gomendatzen dizut. Bertan dago ogasunaren inguruan nolabait kudeatzeko guztia. Hemendik okerrez banago ezin da hori kudeatu
Zeren azkenean hemen, kudeatu daiteke, lehen ikusezun moduan, bertan jakinarazpenak eta adibidez, hori Eusko Jaurlaritza edo diputazionak bertan jaso dezakegu, bale? Baina, gero gauzak, ogasuneko gauzak kudeatzeko egin beharko zenuke beste tokian. Kasu honetan, diputazioa jartzen duen webgunean, bale? Hor, diputazio bakoitzak bera dauka, Bizkaiak bere webgunean, Gipuzkoako kasuan ere, Gipuzkoako diputazioaren webgunean, bakoitzak hor bere atal izango du ogasuneko gauzak eta betetzeko. Ez dakit hori zure dudan jotai edo zer berezigoa edo zehatzagoa galdetzen duzun, idatzi azu mesedez zure kezka edo zure kezka ez barkatu. Zure erantzuna. Bitartean aurreraka jarraituko dut jotai eta zuk idatzi zure erantzuna bestela eta argituko dizut, bale? Gero, nire profilaren barruan, Eusko Jaurlaritzarekin tramitaturiko prozedura administratiboetan erabiltzeko lehen iritsiko komunikaziorako eta abisurako datuak ezarritzakego da. Administrazioak gurekin komunikatzeko datuak, e-maila, telefona aldatu behar izan ezkero edo gure pertsona bezala gurekin komunikatzeko datuak bertan aldatuko ditugu, bale? Webunetan egiten den moduan, azkenean webunean, registratzen gara, gure datuak jartzen dugu horretarako, eta momenturen batean datuak aldatu nahi baldin betugu, aldatu ditzazkegu gure profilen sartuta, kasu honetan gauza bera. Eusko Jaurlaritzako webgune honetan gure profila daukagu, eta profil horretan dauden datu batzuk aldatzeko aukera izango dugu. Eta hori, atal honetan egingo genuke, nire profilaren atalean. Labur bilduz, nire karpetak Eusko Jaurlaritzarekin zerikusia duten era guztietako kudeaketak online egiteko aukera ematen digu. Sartzeko beharrezkoa izango genuke identifikazio elektroniko bat, eta gero, logikoki, interneteko sarbide bat eta interneta erabiltzeken gailu bat. Hau da, mobila, ordenagailua, tablet bat, gaur egun, bai ordenagailua, bai tableta edo mobila erabiltzeko horretarako, ez da derrigorrez ordenagailutik egin behar. Eta, mila esker gauza da, jotai hori, zure kezka hori argitu nahiko nuke, baina ez daukat oso argi. Kasu honetan, bai Gipuzkoako diputazioan edo Bizkaiako diputazioan eta tramitagoak egin ahal izateko, kasu honetan bezala, tramita egin aurretik, identifikazio digital bat eskatuko dugu, ziurtagiri digital bat. Bakua adibidez edo herritar txartela, kasu honetan eskatzen den berdina praktikamente. Ez da alde handirik egoten den kasu honetan. Orduan, kasu honetan, zergen kontuak eta diputazioak eramaten dituzte. Beraz, nik uste dut, jotai, zure tramite zerga gauza horiek egin beharko zenitula Gipuzkoako, edo Bizkaiako, edo Arabako Aldundiaren webgunean, beraiek gauza horiek kudeatzeko, tramite horiek ere kudeatzeko, bertatik egiten dituzte gauzak. Oain lehen esan izan moduan, ogasuneko gauzak egiteko momentua da, oraindik ez dakit irekiten garaia edo ez, uste dut oraindik ez uste dut oraindik aste bat edo beste geratzen dela plazoa hasi arte, baina behin plazoa irekita nolabait, online egin dezakegu tramite hauek. Orduan, zerga hauek ez dakit ze zergaren inguruan ari zaren. Udaletxeko zerga batzuk dira, edo zeinen zerga dira. Ze udaletxekin baldin badira ere, udaletxe askok, ez dakit denak, baina askok, zerga hauek
online ere egitea onartzen dute, bale? Baina kasu honetan ere betiko moduan identifikazio digital bat eskatzen dute, bale? Ziurtagiri digital bat eskatuko dizue identifikatzeko eta behin identifikatuta, tramitaren arabera, daturen bat edo beste sartu beharko dezute edo galderaren bat erantzun edo, eta online egin dezakezue edo kudeatu dezakezue zerga kontu hauek, bale? Gauza da hori, zerga gauza hauek zeinen zergaz dira, diputazioarenak, Eusko Jaurlaritza, udaletxeak, bale? Hala ere, nire karpeta horretan, lehen ikusi zuen adibidean, Foru Aldundiko jakinarazpenak ere jaso itzazkegu, bale? Azkenean, naiz eta erakunde ezberdinak izan, beste nolabait elkarloturik daude. Orduan, informazioak kasu honetan banatu egiten da. Buruz galdetzen nuen, baina bai hori da, bai, IRPF eta guzti hori foruek eramaten dute, hori, Bizkaiko Foru Aldundia, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Arabakoa. Bakoitzak bere ogasuneko gaiak eramaten dituzte, beraz horretarako beraien webgunean bertan sartu eta horri izango zu atal bat ogasuneko gauzoiek betetzeko. Baina lehen aipatu da moduan, eskatuko dizue nire karpetan sartzeko moduan, bale? Identifikazio edo ziurtagiri digitala, bale? Beste dudaren bat dakazute, beste dudaren bat izan ezkero, erantzuten saiatuko naiz, bestela ez daukat, azkenean atal honek ez dauka misterio handirik, atal bakoitzean nolabait jakinarazpen edo informe batzuk izango ditugu, eta segun zer da, eskakizun bat balin bada, bai hor datuak jarri behar izango ditugu, edo dokumenturen bat PDF moduan sartu behar izango dugu, korra izango balitz moduan, bale? Baina hori da, eskakizun bat egiten dugunean, nire karpetako ataloietako baten eskakizun egingo genuke, ikusiko genuke, adibidez, administrazioak guri zeo zer eskatu ezkero, horra gertuko litzateke, horren bitartez dokumentuak edo gehitu, kasu asko daude, orduan ez dut zehaztu nahi, azkenean asko aldatu daiteke batetik bestera. Elkarten gauzak ere kudeatzen baldin badituzue eta online egiten baldin badituzue kudeaketa hori, azkenean horietako jakinarazpenak eta ere bertan ikustetzazkezue. Ikusten dudanez ez daukazue duda gehiago, mila esker Jai zure galderengatik, mila eskerren beste danoi gure hitzaldian gaurkoan hemen egoteagatik, eta hurrengora arte. Espero dut lagungarri izatea, eta dena ondo joatea, bale? Beste dudaren bat izan ezkero, hori komentariotan idatzi eta aldugunean erantzun duten saiatuko gara, bale? Mila esker eta hurrengora arte. Arratsalde ona izan. Agur.